aldarrikatu egin da hautatik izan. Hola bada, bosketak egingo ditugu. Zunbeltz bedia honeta Ibai Barreaga jaunaren jauna alkate izateko aldeko botuak 8. Kontra, abstentzio 4. Horren gehiago 13 denez. Eta aldeko botuak 8 gehiengo absolutua denez. EH Bilduko zinegotziaren Zunbeltz Mediana honeta Ibai Barreaga izendatzen da Ondarroko udaleko alkate udalerri. Eta geure taldingatako kontizantzi epizuelako. Gogotzu eta gauzak etxeko irrikaz ingotzau lehen gintzaldiko epe bari honei. Baina horretako kalin, egunerokun, lanin zabitzaten, erritxaron laguntzi biko. Ekarpenak, proposamenak, idea barrisak, danondo etorritxe izango da. Danon artin bakarrik erakia izango dugulako, danon neurire inako erxe. Aipatxu bebait, honen arte taldeki deixan dako Josu Arrizabalaga eta Txomin Etxaburu gai eskerrak emon bitzau, azken urtitan injako lanak erundau txaluko hau bidea honetik eta. Beste bai, animo eta segi gari. Alkati izendatute, ja ez? Alkatin Josu aipatuzu eta Josu naipamena dupe bai etxeko, bueno, respecto osoz, hartzen da beran egizin joi, esan izango erreza, beran demizinoi eta bueno, onena desiaten dotzau ez, hemen Eusko Alderdi Jeltzaletik bentzat. Azkan egoko 8 hilabetitan, behatzi hilabetitan, talde alderdi bixak, ondarrun da zen alderdi bixako momentun udaletxin, erantzun kizune erakutsitxe zubilanetan jardun dugu. Eta alderdi bixan harremana ona izan da eta akordexuk lortzeko bebai biharren azetxe gauazen dela eta bueno, espero dauena da Zunbeltz horren jarraipena hori honek aldaketik, alkate aldaketik honek ezekarti hori aldaketik ze pentsatzen du ondarra zautzen duenak ona izango dela eta gure errexantzako gobernatzeko modu hau parrexe eta posizinoi etxeko hau parrexe ona izango dela eta solutionak.